Flash, adar bakar, ederra abestia, esalduzu ezagutzen? Ba, adi, hemendik gutxira Euskal Herriko bastar guztietako umeek abestuko dute eta gaurkoan, ene kantaken ibili diren bikide etorriko dira eta bere proiektu berriarekin datoz, bai. Gora musika eta etortzear daude, Oiane eta Urko. Ez urrutiratu. Kaixo launak, eta haupa Oiane, eta haupa Urko, ongi etorri bikote, zer moduz? Eso. Ongi. Ongi? Bikainki. Bikain, oso ondo. Bueno, ene kantaken ikusi zaituztegu mordo bat bider, eta guantxe proiektu berriak intzatozte esku artian, ezta? Gora musika. Hoi da. Hora. Ze berritasun topatuko ditugu bertan? Ba, kanta berriak, baita zaharrak ere, Bai. eta maskota berria daukagu, Flash, adar bakar bat. Flash, adar bakar, onna. Bai. Bueno, eta lehenoko girua jarrituko gutxienez, ezta? Gutxienez, bale. Bai. Jaituko ipurdiarak uste. Vale, ongi. Bueno, eta zu etorrita zaude, zuzu kalden zemuz moldatzen zea, Oiane? Bueno... Zer? Ba, onartzen dute esfortzo minimoa egiten dut. Bai. Bai. Baina hona, teate zizu. Bueno, alabek... Amamana nahi jo. Hoi beti esaten diate, baina bueno, batzutan esaten diate, ama ze goxoa. Ba, gaur lasai, ogitarteko bat ingo deu, baina eundoko ogitartekoa, Ikusiko zu, ezemal itxaso eta mendiko osagai egin, gio pare bala ungarri, eta aldi berian ondo pasa. Hemen txaskazu osagaiak, eta guantxe gatoz, hauen proiektu berria ezautzea. Bueno, lagunak eta bikote garatuko izuet pausuz nondik nola biliko gehan. Beitu, hemen dakau ogitia, indeu ogi berezia. Pita ez dugu esango, baina eta pizzan oreakin indeu, hola, pixka luzatuta, eta labian sartu, osaiei gabe barruan. Eta beitu, oso xamurra da, eta zulo asko daka, osagai asko sartzeko. Ordu, nin bihar deuna da, osagai guzti prestatu. Ingo deuna da, irugiarra, ondo xigortu, eta hoi barruan jarriko jau. Baitara ingo deuna da, kalamariak, ondo garbitu, txibilak, buruak endu, erruak endu, moztuiko dugu aritotan, irineti pasako dugu, prijitu, eta oire barroa jungoa. Hor jungoa bai alde batetik mendilla eta bestetik itxasua. Eta ingo deuna da, osagai mordoa gehiago prestatu. Hemen tipula ingo deuna da karamelizatu. Nola? Garbitu, julianan moztu, eta sartuko dugu sartaian, goxatuta da honian estilla botako jo, guendik eta gehiago goxatzeko, eta oire barruan sartuko dugu. Tomatia ere bai, xerretan moztuko dugu, plantxatikan markatu, barroa ere bai. Hoi gutxi balitz, gaztare bakau barruan sartzeko. Ez dakit sartuko zaigun, esan del zulo azkundila dakala, baina osagai desente dakau. Baina, bueno, gainuntzekoa izango da alinatzeko. Hemen, ingo dugu maionesa bat ziapiakin, ingo dugu alioli, bueno, maionesa baratzuri duna, ziapiakin. Ziapia bakaldak dizu eser da, mostaza. Mostazakin, bale? Eta horri ekiloria eta gatza jarriko jo, birrindu, eta hori oginan jarriko dugu horrena. Eta gero baita ere, pesto bat ingo dugu, barrun botatzeko. Hemen dazkau pistatxuak, pixka sigortuko ditugu sartaian, gero birringailuakin sartuko ditugu basito batian, eta birringailua sartuko dugu, gazta, albaka ostok, olio virgina, eta ondo birrindu, eta oire pixka gainetik botako jo goxatzeko, bale? Mo gainetik, tapa iriki, botata gero tapa itxi, bale? Eta gero ingoitugu patata berezi batzuk, bueno, berezikak izango dira, zeratikan gio alinatu ingoitugu pixka, lehen da bizi ingoitugu zuritu, makiltxotan moztu, prejitu, etxeko patata prejitu bezala, eta gero hemen dakau, baratzuri hautza, tipula hautza, oreganua, piperra hautza, naztuko ditugu, behin dindago denean, nasketa horrekin, eta ingoitugu, hemen dakaten behitu, Hemen txez jarri, patatatxuak, prejituta, gainetikan gazta raiatua bota, eta gainerretateako ditugu labetikan, ogitarteko laguntzeko. Ados? Ados. Bueno, venga, lan pixka bat gau, hemen, Badago. Venga, ni txibila garbitzen hasiko naiz, bale? Horre raskaik ez dakazuelako libratu intxate, bale? Eta, bai bihar detena, bitu patata prejitzeko, baten batek zuritu patatak.
nahi dunak. Ez dago zuritzeko... Bai, zuri gailu hemen txedakat, ondo, zuri gailu hemen. Eta beste batek tipula hau ingo ditena da. Zuri gailuarekin. Lehendabiziko, bueno, sustarra eta puntxa kendu, lehendabiziko geruzo kendu, eta Juliana mosto, gio goxatzen jartzeko, bale? Julize. Julianan, ez aldakizu zertan hori. Bueno, a ver, goi biltzea, Juliana eta Brunoaz, bi hitz frantsesak dira. Eta bat da, Juliana da luxeska, hola, tiratxok topatzeko, eta Brunoaz da laukitxotan. Orun tiretan, bale? Errazago. Bueno, eta esan dakoa, ni txibilakin jarriko nahiz hemen. Bueno, kontatu, nolatan hasi zate proiektu berri honekin? Gora musika. Aspertzen gien eta pentsatu genen. Aspertu ez detuzte, aspertu ez detuzte. Bada, iduztego euskera behar duela beste bultza bat, eskolan ikusten dugu, pizkat, hor euskara nahiko kolokan, eta musika asko gustatzen zaigu, aurrak eta familia gozatzea ere bai, eta Eta dana gustartuko zue, alegia, ezta? Bai. Euskera, ondo pasatzia, musika eta dana gustartuta, ezta? Bueno, zenba kanta berrikin hasiko da historia hau? Kanta berri asko topatuko ditugu, o kanta sarrak berrituta, o ze topatuko dugu? Baitare, ez? Denetari. Denetari, vale. Eta besti berria gaina prestatzen nahi gara. Bai, Bai, Odei eta Jargirentzat. Izarrako bi haur dira, oso gaixo daude, eta ingo diogu besti polit bat, ea ongi jartzen dire. Seguna, Bai, seguru, gaixotasun bultzada arraro- bat emango dioela, seguru bai ez. Daukate, Bai, eta- noski. Bai. Nekatxiz lamar. Eta ongi pasatzeko, Bai, eta bueno, lehengo abesteak ere berritzen ari gara, ez da? modernizatu ditu. Modernizatzen. Vale, Bizko Tomorrowland ez gara, vale. Ze berrikuntza dituzu, ze zartuzu, instrumento berrin bat, ahotza berrin bat, edo koreografia berrik, danetikan sartuko zenuten, ez da? Bueno, ahotsa berria sartu dugu. Ahotsa hautsa artista bat. artista bat, hori da. Haizearen ahotsa. Eta erritmo aldetik ere aldatu egin dugu. Zer, hori Ez ez da haiz moztu, Juliana, no? Ez. A ver, a ver, ni lagunduko ja segundo batean, Ez oso lasai ibili, hola, arriskutsuak eta. Bituzak, gaina garrantzitsuena, beti zukaldeen, hori hola dantzan ibiliko zaik beti, vale? Orduan, inbiar diokenek, goiti bera itezionik aurrenengoa, trak, eta ja hau gola izango guan, vale? Tak, hau ere, tak, eta hau ere berdina, hola. Eta ja ondo dakakenian, oinarria, guain bai, raka, horrela xe, vale? Bueno. Mira, kontuz bileita, Bai, ondo tak, aiaiz, kasi dute, eskazala barroa, ondo aiaiz. Vale. Bai, azkenean ondo da, ondo jartzia, zitela ordantzan ibiltzea eta arriskutsu izatea. Bueno, eta orduan, galde bat ingo zuen, nor da Flash? Plaza, alar bakar bat. Gure maskota berria. Vale, Gaina dauka gaixotasun arraro bat. bai, Bera kromata ez ditu koloreak ikusten. Bai, Nire lagun baten alabak badu gaixotasun hori. vale, Estatuan gutxi daude, eta orduan jazte dituzte eguzkitako eta aurrekoa. vale. Bestela itxu geratu daitezke. Bai, gutxi ikusten dute. Baina orduan, nik ikasteko pixkat, osea, hori ez da daltonikoa, baizik eta ez dute kolorik ikusten, txuri beltzen ikusten du. Daltonikoa ni naiz. Daltonikoa egual laiz. Bai, Imasekat, familia imaseka baten bat, Vale. Eta, Eta orduan, gainera gutxi ikusten dute. Oso ezta? gutxi, bai. Oso gutxi ikusten dute Bai, gainera. Bai, aurrekoa, ez zuen ikusten oso telebista, hartu zen bihurkina, aurrak, eta telebista gintzen nola, eta telebista orduan, guztia zuruz beteta. ordu maietzula ikusten ez zer, ezta? Bai. Meka, E, bueno, aurra oso alaia da, oso zoriontsua, eta momentuz moldatzen da. Pues patioan eta moldatzen da aur lagunekin. Eta horren bestia behin dugu, pues laguntzeko pixkat, Ze azkenan, gaixotasun, arraroa da, eta gutxi ezagutzen da, orduan horrela, bizkat zabaltzen dugu. Erakusten arazten da, eta norbait lagundu albadio, Hori da. erresago izaten da, ez da, jakin da. Hori da, Bai, hori da. Eta zer da, gaixotasun bat oso jende gutxi dakana? oso gutxi. Bai, Bai, Estatu mailan oso gutxi daude, ez da? bai, eta izen bat, baina gutxi. Aurrekoan elkartu ziren, eta ze izango ziren, 20 bat edo. Eta hemen Euskal Herrian uste bi daudera bakarrik. Hope. Bai, eta horren laguntzeko pres beti gaude, eta dauzien gauz eskatu dutela hor gaude, laguntzeko. Edo no? Bai. Ze ona. Arazori gabe. Bai, zue beti hor, buru belarri, ze ona. Eskerrak zue eselako jendia daun, eskerrak. Bai, mozteko hau ez, Hori de, bai, ondo aiaiz. Bai, ondo. Betu hor, sartai eman berdillat. Pataka hau ezakit. Honea bota, hor, dazkaken. Hola, gon bezala? Osto hauetanak horrea bera bota, vale? Organikoa, billo gorrea bota. Eta zuk, bota bertara, tipula,
Eta uretatik pasako izot, eta makiltxok iten hasiko zea, bale, oian, Bai. Bueno, eta flashen abesti egiteko gonbidatu bereziak eukituzu, ez da? Oso bereziak. Oso bereziak. Eta asko. Eta asko, Eta gainera. gehiagi, Geitxo, Oza, bai, bideoa montatzeko larri. Claro, Bai, azkenean bideoan sartu behar ziren, eta wow. Bai, pues abesteko egon da Kutsi Mariakoa, Aizea, eta ero bidean atera Nico Williams, Aien Muñoz, Jagoba eta Bitxor, Sergio Dalma, Benetan, ona. baita ere, bai, eta azkenan gure lagunen arteko bideo bat, ez? Iñaki Williams eta hori guztiak deitu eta beti prest daude laguntzeko. Eta azkenan da, Sua Enparantza baita ere, Iker Galartza. Ze ona, Bai, oso polita. Hombre, ze kantu alaia indezuen, ez da? Oso alaia. Martxosoa. Oso martxosoa, ai, ama. Urte guztiko abesti berrekita erritmo honekin gungo dira, Espero baiet, gu horrelakoa gara. Hori da. Gutxienez, ez da? Hori da. Gutxienez. Bai, noski. Hori bai pizkanaka, Pizkanaka joango gara, abesti berriak sortzen. Bai, lehengo notak jarri eta gero bestiak sortu. Ondo. Bueno, eta gaur hemen txaudete, zeatik Euskalduna jauregian emozate, ez da? Azte buru hontan, ez da? Igandean bertan. Egundoko festa, egongo, azetopatuko dugu berta jute genean. Ba, sorpresa asko. Bai, Bueno, azteko, Bilboko udal musika bandarekin egingo dugu, emanaldia. Hori galanta, ez da? Guretzat izan da hori, deitu zigutenean, Bai, Eta, bueno, gura bestiak zuzenen joko dituzte, eta beste batzuk ere, bai? hori da, sorpresa. Sorpresa batzuk, Zabal bale. genio. Eta, bueno, hori bai, beti bezala, betiko ilusioarekin, pasioarekin, eta, bueno, horregun gara, ez? Dantzatzen, ipuin bat erabiliko dugu. Bai, azkenan ipuine horrek lagunduko dugu norberaren bezala maitatzen, ez? Potora gara. Ie txuria daukago, berdin da. Horra, norbera maitatu behar du, den bezalako, eta zoriontsu izan, bi egun direla, eta nahiko gauza txarra gertatzen dira munduan, horrela sentitzeko. Eta besteak errespetatu ere bai. Ez? Bueno, eta area juteko, ez dakit, pentsatzen dut adibili beharko gara, sarrerak, nola dijoaz, nun lortu behar ditugu? Ba, sarrera bukatu direla uste dut. Bai, Oso gutxi gelditzen dira. Hortxe. Katxiz lamar, eta orduan, zenba jende sartzen da bertan, urrengoan Sanmamen zenin biharko zuen, Egin izan dugu, Sanmamesen. Katxiz lamar, dana bete alde zu horire. Zati bat, bai. Zati handi bat, etzen dena ireki. Armaia, bai. Bai, eta bueno, eguerdiko 12 izango da, emanaldia, igandean. Eta bueno, Eta gozatzera, oso ongi pasatzera. urduri gaude, Bai, txitxarek nolazkazu txitxare horiek, Hori polita, esatea. Hori polita esatea, ez da? Baina Bai. beti gertatzen zaigu. Beti Bai. urduri gaude, 12 urte eta eszenatokian sartu arte. Eta hori Gero da? jakora tortezate. Bai, Sobera bai. gora batzuta. Hau bai, Plaza Andrea eta Plaza Gizona, eta Hau gehiegi. hori hola izatea. Bueno, guk ere badakau, negun oso berezia, baina abenduak 12an da, badakizue, EITB maratoia, 25 urte urrena da, eta urtene, gaixotasun kardiobaskularrentzako harrapatuko dugu alde diru guztia, eta zue badakaizue alde zuen neurrian, bertan laga dirua. Eta, bakizue, dana honeako izango gala, gaixotasuna ikertzeko. Bueno, eta hemen ingo deuna da, bai, patata sartu, tipulak potxatzen dazkau, eta ingo deuna da, erreportai bat ikustea jungo da, bale? Bikain. Ikusiko zuen, zen leku garra, Tolosan joguaz, eta gu hemen ingo geha zai, erreportai ikusten ere bai. Ointxarte. Kaixo, eguerdion Joseba, Maider eta Negea, Tolosatik, eta gaurkoan gure kafetegia Neder aurkeztera gatoz. Proiektuan ere izpata bion arten, Maider eta bion arten egin dugu. Proiektua hasi oain dela 4 urte esango genuke. Egia da, kafetegi bat irikitzea beti izan dela nere ametsa. Eta justo momentu hortan biak aurkitu ginen momentu berdinen, biak hemen Tolosan, eta bueltak hasi ginen, hitz egiten, zeitea geneukan, eta hola hasi zen. Maider Bartzelonatik ideiak ekarri zizkiten, gero guri bai beti gustatu zaigu kanpoago saltzea jutea. Orduan, nahi genuen eskaintza zabala euki. Gure kartar aukera daukizu, gazi aukera asko, eta bai gozoago aukera. Ekarri ditugu, bai hemengo produktuekin gure tostadak ditugu, eta gero bai sartu ditugula de bai kanpoko produktuak. Adibidez, ekarri ditugu Estatu Batuko
famatu dien boieri batzuk, New York rolla edo pancakeak edo gofreak sartu ditugu. Ikusten genuelako hemen igual ez deola eskaintza hoi. Eta pixkat fusionatu dugu bai hemengo produktuak eta bai kanpotikan saiatu gea ekartzen diferentziatzeko beste kafetegi batzutatik. Edariekin adibidez kafea bai egon ginela behiratzen naberze kafe gustatzen zitzaigun guri gero eskaintzeko eta baita ere janariakin batea bai ekarri ditugula edari berezi batzuk igual ez genitula ikusten hemen Tolosan. Matcha latte o kurkuma igual ez diela hainoikoak hemen. Eta egia esan hasiera batetikan harrera oso ona eduki dugu ezin hobea, ja ohiko jendea daukau eta horrek egia esan poztu ite gaitu, ikusten deula jendek errepikatu iteula eta gustora daola gurekin. Gure gaurko gosaria egiteko aukeratu ditugu. Bai alde batetik acai bowl bat eta smoothie bat, mango, piña eta marakuja. Alde batetik acai bowla, bere basea da acaia, dala fruitu amazoniko bat, brasildarra, eta da pulpa trituratuta. Jartzen diogu granola, fruta, eta koko berrinduta eta eztia. Eta gero smoothia egiteko daukagu bai frutu izoztua eta laranjazua. Eta orain goazen frutak moztera. Egia esan, aizpaekin betidanik erlazio ona eduki deu. Oso desberdina gea, bakoitzak bere izakera dauka, baina horrek egia esan puntu positiboa dauka holako negozio batean nik uste, azkenen beak gauza batzuk egiten ditu eta nik beste batzuk eta hola bien artean bat iten dugu askotan. Egunero irikitzen dugu, baina bai astelen goiza itxita daukagu eta gero izten dugu bai larun bat atxaldea eta igande atxaldea. Goizetan goizeko 7:00 irikitzen dugu, ordu bat aterdik arte eta gero berriro irikitzen dugu 4:00 8:00 arte. Bukatu dugu bowla eta orain goazen smoothie egitera. Tolosan leku bakarra zeon helatuak saltzen dituztena eta pentsatu genuen aukera ona zala. Orduan kontaktuan jarri ginen artisau helatua egiten duen zarautzeko enpresa batekin eta zarautzetik ekartzen ditugu helatuak. Urte osoan daukagu helatuak hemen salgai, bai hemen jateko edo etxera eramateko ere bai. Dauzkegun produktu guztiekin takeaway-a ere bai daukagu. Bai tostadak, bowlak, edariak, etxera eramateko aukera daukagu. Hauxe izan da gaurko gure gosari proposamena, baina askoz gauza gehiago ditugu hemen nederren, itxaroten zaituztegu nahi dezuenen etortzeko. Mil esker. Agur! Aupa Maider, aupa Ane, eta gora eizpa, gai ama, oi doi fundamentu da kasuena, zele kutxukuna, eharra, gozari ehar bat emateko, eta horrekin, afaldu arte jaia. Bueno, besarka da hondi bat, eta gurean jarraitu berdeu, zuek jarraitu horrela goxatzen, da goxatu arazten. Bueno, hemen inbiar duna patatak haidia goxatzen, hemen tipula bere pulamentu hartzen nahi da, gio, murrizten danean botako dio bestila, bale? Guangoz goxatzen utziko dugu bere kalameru ateatzen, da gio estillakin pixak egin botako dugu. Bale, inbiar detena da, bale, hauek pixkat sigortu berditut sartai batian. Eta zugun gozea prestatzen hemen, eta mendikan ingozuna da, txortenak kendu eta osto danak bota bertara, bale? Eta hemen ingozuna da gero, behitu, gazta hau, igual dan ez dugu biharko, behitu, hola ingoizut. Laurdenan, erdilla, bale? Eta honi ingo jozuna da, gio, gogorpuntxo hauken du, beste gogorpuntxo hauken du, eta honekin ingozuna da dena erraiatu, azalakin eskuan geldituko zea, bihatzak erraiatu, bale? Kontu zebatik antzorrotze izatea, kontu zibili gara bukaeran. Eta gero hemen sartuko zu, gazta, albaka, eta nik emango izut olio Virginia bertan sartuko, bale? Venga, zure kontu hori, eta ikurko, beitu, adibidez hemendikan, bi baratzuri aleberdizkiat, bale? Zurituta, erraz, tipulata batzu jakin hausia gaur, bale? Ingo itenak hemen, pistatxo haueke, pixka sigortu. Zeratikan, alko genuen gordinikan sartu bertara, baina beti tostatun puntxua bere ikutu ematen dio, grasilla ematen dio, bere zila. Jarriko dugu hemen, bale? Eta pixka tostatuko ditugu, bale, ba. Zuzuen goxoa daukan honek. Albaka gauza jarra da, albaka freskua, Hoi da, adibes, belarru zentxuetako bat, lehorra erosten deunean ez dakala zer ikusik.
A ber, batzu bat daude, abiz, perexia nire bai freskoan mordoa guzti zait. Lehorra erostezu eta ez da kausailikan. Adibidez, igual, erromerua eta holakok badaka, Baina albakare bai, freskua da, ezin hobia. Eta lehorra, bueno, ez bakazu eserre, ondo tortzeare bai. Baina hobeto da, freskua da honian, moztu, eta izos gailuan taper baten utzi. Eta ardi gartzen jun. Bai, trukito. Hori da pizzana, ez? Hori da oreganua. Eta albaka ere bai. Tipiko gu txikia ginean oregano lehorra. Hoi bezala. Eta guain, ja albaka. Guain ja albaka, bai. Gora musikoan, zema jende gehiago zaudete? Bilo bakarri zaudete? Gehi jende gehiago zaudete hor bertan lanian? Bai, bueno, dantzariak, bi dantzari gehiago. Bai. Gero gure maskota. Bai. Eta gubiok. Eta zuen bilok? Oigea, eszenatoken gaudenak. Oiek bai edo bai zaudetenak beti, ez da? Bai, hoi da. Eta gero, bueno, Nire ikasleak. Dene eta beti haukago laguntza. Bai, soinu teknikaria, gurekin dagoena, oso jatorra, Gari. Eta danak moitzesate alde batetik bestea? Edo, adibidez, ekitaldia zaudetenean danak jutezate bertara? Bai, eta atzen Iruñetik, joaten gara Oianaen bila, eta dantza egitera. Bai, bueno, gero, segun eta formatua ez, daukagun formatuarekin ere batzuetan, gu bakarrik egoten geha, formatu desberdina ditugu adibidez, ez? Antzerkiko formatua, flash adar bakarraren antzerkia, eta horrera dena joaten gara. Gero, dantzan formatua, hor egin dezakegu edo denok, edo gubio bakarrik, dantzan saio bat. Eta, bueno, eta gero, bandekin egiten duguna, musika bandekin, zuzenekoa, hor, bueno, segun tokia ere bai ez. Zeratzen alik eta jende gehien etortzen. Bai, eta gu denok ere bai. Eske, bandakoak ja badira... 50. 50 edola, bakarrik bandakoak. Eta, bueno, horri biltzen gea. Gu biok, baina, bueno, gehienetan denok, ez da. Urko, abila aiz eta hemen behitzak botako ekonea baratzu ja. Indutan Hau leheno bezala hemen bera organikoa, hor gauza hori edanak. Hor bertan botako ziapia, arrautza, eta ekilorea emango izut. Ekilorea eta gatza. Eta igual ja maionesa alioli ziapedun hori prestatzen jungo zea. Bondo, sekula indezu maionesa? Gehitxo, Bueno. Inoiz ez, bueno. Zuk bota bertara ziapia, bortara baitare arrautza. Dena? Bai, dena hori. Arrautzare bai osua, asali gabe, bale? Hemen hauek ere bai, hauek gai diaxi gortzen, oso ondo. Eta, ingozuna da guain. Uste nu zegoela... Epa, egozita, ose? Hau ni baina okerboa da, Zeratuko ina tarramaten. Honekin arramatuko jo. Jarri hemen gertu. Nia, venga, barroa. Vale, nia, venga. Maionesa egiten, arrautza buskatzen ere, si. Vale, Perfecto. Bueno, guain inbotariok, olilloa honeaino. Vale. Venga. Hori bakizuiten, ez? Zure kontu. Nafarroako izango, Aperra hauek, nia. Vale, guain, gatza desente bota, hola, multzo txiki oso ondo, ezin jobe. Eta guain hori, barruan sartu birrin gailua eta eman, bildurri gabe. Ez mugora moitu, moitu, beia neuki. Oiek. Beia neuki, Hasta, indek, hori. Ezin jobe. Musika. Zuen danakin dantzan jartzeate, ez da? Danakin dantzan jartzeate, eosin zenukin. Vale, ikusi alde. Ez alban sekulain urko maionesa. Ez. Bendiga, ja ezin degorri izan. Ja indek. Vale, eta hemen jarriko zuk beste mutxurra, vale? Eta pistatxoke hemen dazkau, behitu, Ja, xigortuta. Vale? Hau, bendik kenduko deu. Vale. Ni usten dut, hau kenduko deula, zatik ankero, beste laurden horrekin patetan gainetik botatzeko nahiko ukiko deu. Hau hemen. Horrea pistatxo sartu behar dituzu, kontu zibili berua daude, Vale, goiara hartxo bat emango izut igual. Vale, pistatxoak non? Hemen sartuko ditut? Bai, pistatxoa sartuko zu, kenduko izut hau, jarriko izutena da olio virgina, eta dena batea berrenduko zu. Zeu zai goxua dagoen hemen, ez? Hombre, patata frejituana, tipulana. Earra usaila dakauna hemen, guantxe. Oh. Bai? Nik almendara sartzen ditu labean, postatzeko. Bai. Zigortzeko, bai.
Bai. A ber, nik labien, bai, oso ondo gelditzen dira. Baina, batzutan sartaian vuelta eta segituan iten dira, eta tita, eta ondo gelditzen dira, bai, Bueno, eta ondo pasatzia eta dantzaitia eta musika entzutia helburutako bada, baino baloreak zuen kantutan beti daude, ezta? Balore hola oso garrantzitsuak, ezta? Azkenean irakasleak gara. Orduan, hori eskolan ikusten dugu behar dutela aurrek, eta familiek, eta guk baita ere, eta hori transmititzea, nik uste dut gizarte politagoa egiten duela, eta hobeak gara horrelakoak, nik ustez. Heziketaren barruan sartzen da, ez? Hoi. Eta adibidez horrez hitzeko garaian, zeintzuk dira faltan botate dituzuen baloriak? Zeintzuk dira gehien gustatzen zaizkizuen baloriak jendiei transmititzea? Pertsona hona izan, eta deno gara onak zerbaitetan, orduan, ona zan horretan lagundu besteari. Eta esartu bestearekin, pantalla gutxiago, azkenen finean aurrek erabiltzen dituzte pantalla piloat eta hori nabaritzen dugu eskolan eta okerrera gainera. Gaitza ondila dator, pantaiekin? Erabatekoa. Erabatekoa? Bai. Ez da? Ikuste zu txikiak hor bazkaltzen urte batekin eta pantalla batekin hor jaten hori da. Eta gero kendu iezu hori, nola jartzen dian, eta gaina da, adikzio bat sortzen du, ez? Ansidadia, eta gero beti dana une oro nahi dute, momentuan, ez dakize, ez da? Ez dakit aspertzen. Ez dakigu aspertzen, ez dakigu lasai oten zeura beira eta ez dakit, Biok hau bin zingo deu, o bihar nola ingo deu, jeikitakoan zingo eten, ez da? Bai, eta konzentratzeko ere arazoak izaten dituzte, ez? Azkenean hor zentratzea egotea eta geroz eta arazo gehiago. Bai. Eskerra nahi zaiten tokatu, zeratik, ni ja kontzentratzen txarra nahiz, eta txikitara emango bazien, oi, Bi oso nazea beste gozatzuetan? Garra eukiko nunik. Baina hemen onazea, oso onazea. Oso ona nahiz ikasten, baina esate dut namak gubeti eskulanekin, da gauzak iten, da azkenian, ni, igual, abesten bat oso txarra nahiz, abesten oso txarra. Gaina zue bakizue, nekantak eneon itzan da, zuzendu bertzen jaten asko, ez da? Berdin horrek, berdin horrek. Baina hori ontzian. Baina egia esan, umena pixka prekupantia da, ez da? Pantailekin. Bai, oso, kezkagarria. Eta nundikan eltze jo, ze transmitutu nahi zuen, nola, ze zan behar zaioe? Zera, eskandien zera, gurasoena, umena, soziedadiana. Guztiona, ez? Guztiona da, ez da? Bai, baina, bueno, etxetik lan horrekin behar da, zaila da, baina... Eskenan gaude lanean, eskatuta... Bai, eta ume txikiak zeinen esku daude, gurasoen esku ere bai, ez? Hor kontrol bat egon behar da. Ez da erraza izaten batzuetan, baina hortik ez bagara hasten, gero eskolan saiatzen gara, eta baina... Eta zuek bilok guraso zeate gaina, ez da? Eta ikusten dezu ere batxian egertatuko gala, ez da? Ba ez pentsa, nire itxean mintzat ez da gertatzen, nahiko moldatzen dira. Eta nire izten ez etxera, eta uste mugikorra, eta niz eta jo deiak, ez dut hartzen, nago nire aurrekin. Deiek dia gukiten deuna. Hala. Eta askotan, ez hartu tableta eta zu, telefonua, telebista, bestia eta hiru pantaiakin, ez da? Bai, hori hizkuntzarekin bezala, Bai, ez da? Zegu, oinarri bezala, guztiaren oinarri bezala euskara daukagu. Eta esaten dudana, zuk zure seme alabari euskaraz hitz egitea eskatzen diozu bestekin, baina gero zure bikotearekin edo etxean erdara zabitza. Ze adibidea ematen ari diozu. Behiek gure reflejok dira, eta behin nahi dute izan gu bezalakoak, eta gu egiten badeu, behiek hori zitegu, ez da? Pantailekin berdin, eta gozta guztiekin. Horregatik diot, etxetik hasi behar dela hori ez, eta gero, eskolan ere bai. Baina nik ustete bai, nik ustet, nire ikuspuntua da, ez dakit, Zuk kotxeko gida maimena eukitzeko, edade bat euki behar dezu, eta kontzientzi bat euki behar dezu, garraetu alizateko, ez da? Baina nik uste telefonokin da olako gauzekin, bai, debakatu behar duzutela, igual ez dakit, Azken nire esatezu, ezin da. Baina diru asko hor jokoan ez, nire ustez orduan. Eta egia da orain ere hasi direla ikusten ez. Gaitzak, ze gaitzak etorri dian, da nola dauden, eta... Hori da, mugitzen hasiak dira ez, guraso talde bat, eta... Psikologoa, Marian Rojas ez da psikologoak asko hitz egiten horretaz, eta oso hitz egiten, eta keskatzen zaitu esaten duenak. Nik nahiko txarra naiz, konputarekin eta mobilekin, eta azkenean, jutezea autobus parada eta mobilakin hartu behar da, eta niz. Nola hartu behar denik? Mobilakin, eta zer aplikazioa? Aplikazioa jetxin behar eta gero jutezea gota jartzea eta aplikazioa behar dezuta esatezu. Ai, ama, daneako aplikazioa behar deu. Eta bateria bukatzen bada? Eta bateria bukatzen bada, aio, venga, a morir.
Bueno, aplikazio bat, lagungarriak dira, niretzat aparkatzen duzunean... Kotxeare balekoa da. Hori da. Kotxeare balekoa da. Eramatei zuleku batetik bestea, euriteiten mau azpin sartezea, baina igual edade bat euki behar dezu kudeatzen jakiteko, ez da? Bai. Hoi da. Baina topatu bitizka gauza batzuk hor barruan, ostri, arriskutsuak, Oso arriskutsuak, ez da? Uranditan ja hitz egiten zuten pornografiari buruz, eta ostras, ja behatzi urtekin ikustea hori bai, hori latza da, Bai. Bueno, danon arte ningo dugu aldeundana eta aurrak egin behar deuta. Bueno, hemen indeuna da, behitu, tipula, ja dakau martxan hemen estillakin, hemen pesto martxan dakau, sartu eta birrindu, maionesa ere bai, patata kalinatu labea sartu, gero bai faltatzeigu, txibilak irinetik pasa prejitu, irugi harakio, jadana prejituko deu, eta hogitarteko montatzen jungo geha, ados. Baina jungo geha bigarrengo erreporteia ikustea. Ados, bikote? Perfecto. Bada jende asko eskatzen beste arlo bat, dala umien elikadura, oso garrantzitsua, batutan nire zuen gauzekin prekupatuko zaten bezala ni asko prekupatzen naiz, eta da umien askaria, egia zan eskolatik gatea, eta eozer gauza gaten deu, eta ez fundamentuakin jan berdeu, osasuntxo goteko, eta guazen honekinea ikastera. Kaixo, Joseba, Andrea naiz Durangotik. Gaurkoan honekinetik aurren merienda eta askariei buruz hitz egingo dugu. Egia esan, denetariko merienda eta askari aukerak ikusten dugu eskolatik irtetzen direnean aurrak. Gu pertsonalki, ibiltzen gara ikastetxe ezberdinetan, gozari eta maiketakoak lantzen, eta hor garbi ikusten da, zela etxe batzutan ja, elikadurari dekiko kontzientzia puntu bat badauen, eta badakoin ja beste alternatiba batzuk, baina baita ikusten dira, betiko merienda tradizionalak eskaintze xabain horreik. Arazo nagusia dela, orokorrean, merienda esain osasungarriak egiten dagoen horreikan, konsumitzen dabila bi motatako produktuak. Alde batetik, industriak sortu dauenak, merienda, maiketako, tarakota bezalako produktuak osasungarriak emuten dauenak, baina benetan estianak, izango zela hemen aurkitzen duen honek, adibidez, edateko jogurtak, horrelako frutak, horrelako tortitak, segertatzen da hauekin. Berez, esneki bat, jogur bat aukera hona izan daiteke, baina edateko normalean azukre asko ukitzen daue. Fruta potetxo haueketan gertatzen dena da, fruta txikituta azkenean ez dela fruta osorik hartzaren gauza berdina. Eta naizta ez eduki azukrea beraien konposaketan jakin behar dugu ez dela berdina, bai? Eta gero tortitak, badauz bebai berzio osasungarria, baina gaur egun atara daue zapore pila batekin, badibidez tomate dunak, ez dakiz zer, eta pentsatzen dugu, tomatea osasungarria bada, eta tortitak osasungarria badira, tomate dun tortitak be osasungarriak izan beharko dira. Baina azten gara osagaien zerrenda ikusten, eta ikusten dugu hori ez dela, ez? Orokorrean ikusten den bezala, produktu hauek daukatena da marketing kanpaina oso handia sinistarazteko osasungarriak diala produktu hauek. Eta gero edauz beste batzuk, meriendatan sartzen dianak, baina badakigunak, industrialauak dianak, badakigunak hasieratik ez diala osasungarriak, baina igual azkartasunagatik eskaintzen dunak. Eta norbaitek orduan esango dauta, orduan ze eskaini xau gure aurrei merienda edo askari deia modura? Bueno, aukera pila bat dauz. Guretzat beti zarra izango dana, beti hasialda askari bat fruta batekin. Eraman aldugu fruta osorik, edo batzutan be txikituta taperrean beraman genezake. Egia dana da fruten kasuan, segun eta zelan eraman behar dauen, igual motxilan eramateko bigunenak ez diala hain aukera egokia izango, baina zagarra adibidez be, aukera superrona da, ez? Orduan, aukeratu alda, beraiei gustatzeakonak eta eramateko errezagoak dian horreik. Horretaz gain zer eskaini geke be bai? Bueno, esneki modura, ez da ezinbestekoa esnekiak eskaintzea, baina aukera bat izan alda be bai, jogurta eskaintzea. Hemen bai dana garrantzitsua da hori izatea jogur naturalak, eta nahi badugu edatea, egin aldaguna da nastu, eta hori kontsumitu. Gero gaztaia be aukera ona izan daiteke. Hola saltzen dagoen gaztaitxuak be bai, eramateko errezak dira eta normalean aurrak be oso gustora kontsumitzen daue. Gero frutu lehorrak be alternatiba egoki bat izan aldia. Frutu lehorrak beti be gogoratu naturalak edo txigortuak izatea gomendatzen dela. Txikienak dienen kasuan batzutan txikituta eman behar dira eta frutu lehorren krema formatuan be konsumitu alko zian. Eta gero betiko idea tradizionalei jarraituta otartekoak beukiko geben. Baina saiatuko garena da kalitatezko ogi bat aukeratzen, integrala, eta gogoratzen estebeteaz aparte badaudela beste gauza batzuk ogitartean sartu aldogunak. Adibidez, pate vegetalak, edo gazta freskoa, edo aguakatea. Saiatu bergarena da, otarteko ere bestelako aukera batzuk emuten. Eta zuen aurrako dituta badauz gauza bereziagoa jatera, adibidez, humusa asenario makilekin eskaini ezkero, askotan be alternatiba egoki bat izan alda.
Baina, bueno, badakotzue aukera ezberdinak eta bakoitzaren gusto eta preferentziei egokitzea garrantzitsua izango da. Eta, bueno, garrantzitsuena da ezagutzea. Zeintzuk diran aukera osasungarriagoak meriendan sartzeko, zeintzuk igual ez diren hain nutritiboak, batez ere ez egoteko engainatuta eta jakiteko zer ari garen jaten, baina gogoratu guk beti be elikadura osasungarriari buruz hitz egiten dugunean, ulertzen dugula oreka baten barruan, eta gakoa izango da, etxe bakoitzan topatzea, bueno, egun gehiagotan sartzea aipatu dugun aukera osasungarri horren meriendan, baina beste horreiri bebai gustoko eukiezkero oso garrantzitsua izango da leku bat egitea eta txikitategia harreman on bat sustatzea hauekin. Bueno, Joseba, eta hoxe izan da gaur guztia honekinetik eta hurrengo bat arte. Gero arte! Aupa, Andrea, mi esker, emandako aholkuengatik. Eta guain inbiar deuna da kaso egin, ez da? Zeratik askotan, teoria bakiu, baino, gero ez teu kaso egiten, ez da? O ez teu hori ikusten behintzat, ez da? Askotan. Eta askotan pentsatzen dugu gure txinten ondo iten deula, baino, danok iten dugu pixka kalte, ez da? Danok. Danok, ez da? Nik ez. Zuk ez, ez da? Guk ez, gu ez da kauzea, txokolateko, untateko hori etxian, eta dana da kauzea horbait. Baina ezin deunein, astelentik igandea, ez da? Eta donutxa eraman eskola ezin da. Ezin da, ez da? Ez. Zerbait industriala, prozesatua, azukrea eta errefinatua, bai irina, bai azukria, bai gurina, dana, eta horrek ez du elikatzen. Hori, Gabriela askotan esateu. Gabriela dala abokadozen handerrekin egoten dana, eta daude jakiak betetzen dituna eta bestatuk elikatu iten duguen. Betetzeuna ez dugu, elikatzen duguna jan behar dugu, ez da? Eta dudik gabe. Mila esker, eta jarraitu hola, guri aholku harrak ematen, eta gudanok kasu iten, Bueno, hemen txe, sartaia berotzen jarritut, hemen laga sartaia leheno patata prejitu dugunak. Eta ingo ditugu guain txibilak irinetik pasa eta sartai berdinean prejitu, bale? Bestalde, inbiar deuna da, behitu, ogitartekoa, inbiar dezuena da iriki, eta maionesa mango jogu alde baten, bale? Eta gero inbiar dezuena, bueno, igual aurrena tomate ere bai iriki. Horrekoan ireki nuenik. Xerra batzuk. Atza, irekitzen. Benetan? Eta hori alda marka. Ordutik handakak hor? Me katxiz la marka. Egia esan zerradun labanak asko mozteu, Beti oso xapal jarri behar da. Eta goitik beraka, inoiz ez goraka, jende ditu goraka. Tarra, irristatzen bada gora, hola egin. Mosten bada eta irristatzen bada, bentsa tabla jotzia. Vale? Ikasi, igual hori argi, Igual behar lagaiten. Vale, eta bestalde, zu, Kurko. Ingozuna da, behitu, patata hauek, hemendikan kenduko ditut, patpeltxo hoiak kenduko joet, vale? Ingo dituzuna da, horko hautz horiekin alinatu. Hordak hau, baratzuri hautza, tipula hautza, piperra hautza, eta oreganua. Ingozuna da, denetatik pixka bota, vale? Nahazu hartuko jaratxo bat, hartu bakoitzetik pixkat eta botatzen joan, gio denak pixkan astu, eta bertan jarriko dituzu, eta gainetikan gazta raiatua jarriko diozu, vale? Vale, eta gazta raiatzeko, hemen dakat lainertxo hau, eta gainetik botako jau, eta laberatu ingo dugu, bale? Venga, ni txibilakin hasiko naiz, eta irugilarrakin ere bai, aldi berian. Eta hemen indeuna da, tipulak atea ditugu, eta hemen jarritugu pixkat, koipi ateatzen, eta gaina karamelizatu dira ez dita guzti. Tomate osoa, moztuket? Mik, baitu, gio ingo dugu gainuntzekoa. Baina guain ogitarteko bat ingo dugu, gio beste bi ingo ditu, iru bakoitzentzako bat. Horregatik egin hemen, beste osagailekin esku hartian. Bale, ba. Ni usten dute bi iru, lau irugilarranakin nahikoa dakau. Bale, ba. Bueno, eta zuen kantutan da. Pertsonai mitologikoak ere egongo dira, ez da? Justo bandekin egiten dugu ipuinan, hor daude Basajaun, Mari, Tartalo, hori guztiak hor daude. Bai? Eta, zer, nola topatuko ditugu horiek? Osea, holtzen gainen eba ikusiko ditugu, edo... Holtzan ikusiko ditugu, bai. Ea, tokia daukagun, hainbeste jende, holtza gainean, bandarekin eta gurekin, eta... Baina bai, asma hori da. Ingo zue lokia, eta beste zerbait ere, ongo da hor holtza gainean. Bai, noski. Zerbait gehiago ere bai? Bai. Sorpresa. Sorpresa asko orduan topatuko ditugu, ez da? Batzuk bai. Ona. Bueno, earki goaz. Labia dakatena da, ere bai berotzen, eta berrunda berroita marrea. Patatakin da, inberduna gainerre gazta, eta listo. Tartalo eta holako jartitu zuenian, umek esaldia ikaratzen. Ez? Bueno. Batzutan, igual, ikusten dituzu holtza gainean, ez, baina agian, ikusten baina dituzu kalean, batzuk ikaratzen dira. Txantrean ohikoa dira erraldoia bakizu. Tartalo, Basajaun, Mari, hor gaina ohituta gaude.
baina egia da, holtzan gainean ez tia izutzen, baina geho, geizten direnean adibidez, gure maskota, edo, ez? Maskota... Eta onduan dakaenian, ja, macho, eta antxo, heldu, Bai, batzuk, bai. Baina, no, beraientza da, Polita. Emozioa, bai. Ba, ikusten bazaitu ni amak horrela. Zer, sartzen hemen sardezka, ez da? Bai. Ez dut ikutu, behitu, hola indet, Ja. Ja. Txila, mar... Nire bihatzen moztuan da, zarretota hon edekin, Gure espertua, Zai jaten, gazta pixkat, o... Amak ikusten bai ikusiko. Ai, ama. Bueno. Ze musu azte, dena prest, ez da? Duzu? Goiara bat emango izut hor? Ah, bai, Bueno, bi maionesa. emango izitut. Eta ja ingo zuena da, behitu. Alde baten maionesa eman, eta bestian... Vale. Prestatu deun pestua, bale? Bai. Venga, oso ondo. Urkok prestatutako maionesa, Urko maionesa sale. Oh. Maionesa eta ziapeduna gainea. Ondo. Iepa. Hau begie, ja bazkau, xigortuta pixka. Segundu baten, inda daude horiek. Bueno, eta erresa da, iten dezuen lan guztia irakasle bezala eta gero gora musika kudeatu eta etxen umek eta... Bai, ni asko gustatzen zait behintzat nire lana. Lo gutxi egiten du, baina tira. Baina goxatu egiten dezu, ez da? Bai, gozatzen dut egunero nire ikasleekin. Oso ongi pasatzen dut, egia esan. Zer ematetzen duzu? Zer irakasten dezu, Ni tutorean ez, ora matut euskara, Zemagarre mailan. laugarren mailan. Laugarren Bederatzi mailan. hamar urte. Ostera, pasentzi pixka bakak, Bai, hauekin bai. Eta nik berekin. Bai, baitare. Nik ematen dut musika lehen hezkuntzan. Musika. Bai, lehenengo mailatik, segarren maila bitarte. Ze Eta gauza ona. nire pasioa da. Ba. Baina Zure betianik, argi goxatzen izan dut. dezu mordo bat, ez da? Bai, asko. Eta gero, gora musikarekin ere, oso gustora. Erreza batzutan ez da, denbora faltagatik eta, baina, bueno, ez dakit, hori gabe ere... Zoze faltako zitzaizu, ez da? Bai, betetzen gaitu irakaskuntzak, eta gero... Horre, bizikleta, juerga, kuadrilla, dena. Vale. Baina, adibidez, musika, ez alda jendia ni bentsaten niregatik itzaiten dut, Saltzaizu guten ikaslek pixkat astoratuta, musika, betiko geratik tutoretik ateatzen dira, tutore beti zorrotzako izaten dela, eta venga, musika, eta arrotuta esaltzaizkizu guten da pixkak, eta batzutan bere lekun jarri behar dituzu. Bueno, segun, ikasten joaten dira ere, bai, zuk segun ere... Bai, lekuan jartzen basea. Claro, ze transmititzen diezun, eta, claro, musika oso saio gutxi daukate. Eta orduan, argitzan bar dute, ezin dela denbora galdu, baina, bueno, oso ongi pasatzen dugu ere bai, Harri haukate genioa duela eta... Baina asko baiten haute. Claro. Begira, gaixotzen manaiz edo faltatzen badut musika saioren batera, bronka baten diat, Bai? Bai, musika galdu dugu, eta zakiz zer, bai. Hombre, egia esan, ez hain ondo pasatzen da, nire musikan ez zinobe pasatzen nun. Egia esan. Azkenean da beste matematikak eta oso ongi daude, baina Bai. nik esaten dudana, umentza gainera, terapia bada. Denontzat, terapia. Ez que nik oso ondo pasatzen nun, baina bakizu pixkat bihurri xamarran etzan, eta gora etortze gina musika junda, gora, venga, guain, kriston lia da, kriston gustoa, desberdina, gaina jute ginen ikastolan behiko lekura, eta orduan gora etortze gina. Ja. Eta horretik esan dizut, ber, ze moldatze zinen gaztetxuekin musika. Oso ongi, limiteak eta jarriz, oso ongi. Askotan ni naiz okerrago, bueno, ni azten nahi tontakerak egiten eta esaten dute, oiane, zuzade, tururu. Eta zuzen bat urteko gaztetxoi, danetik antokatzen zaizu edo... Lehenengo mailatik, 6-7 urte, Bai? 6. maila bitarte. Lehen hezkuntza osoa, bai. Vale. Bueno, hemen txegaztare bai jarriko deu, horrela, vale. Aigea betetzen, pixkanaka, Hor tipula jarriko jo, eta listo dakau. Dio gainetik hori jarri, haber nola di joan hau. Buah, ezin jo behi. Segitu aninda, tita. Hori bai goian jarri dugu, Goian da berrunda marrera. Hau listo dakau. Eta betu ze patata bereziak inditugun. Ai, ama. Guain patata 3 egoita arteko iten baitugu patata gutxi, Bueno, esan dakua hemen, tipula jarri, gainetikan, hola, estillakin karamelizatuta. Zeitxura. Zeitxura, baino, eharra.
gutxi indeuen, irurentzako gutxi, baina hor bakat hori gehiago, Ni okine izan da, ez tegeko gau Bueno, lagunak, hau, hementxe horrela, eta historia amaitzeko, hau hemen onduan. Azkenien, ez tezka hainbeste gauza ematezun bezala, ez da? Bueno. Bueno. Itxura errak inatu da. Bueno, gora musika, gora zuek, eta mi esker, egiten dezuena gatika. Jarraitu lan txukunago egiten. Eskerrik asko. Behar dutenei laguntzen, eta girua laitzen. Ados? Mila esker. Agurtu bendia. Aio, errak hau momentan atxukundu eta beste biogitarteko egin. Venga, oase.